Foggia.info. Zero hiru aurreskolan komunitate guztia, bai hezitzaileak, profesionalak, familiak eta aurrak ere etorri gara aurreskolen duintasuna defendatzera. Aurreskolak sistematikoki gaizki tratatuak izan dira bere jaiotzatik. Orduan gaur etortzen gara honat zero hiru komunitate berari errekonozimentu bat ematera. Zero sei etapa bitan zatitua dago eta iru seia doakoa eta unibertsala den bitartean, zero irua garestia eta elitista da. Kudeak eta motagatik ez dago Hezkuntza Departamentuaren barruan eta orduan udalen titulartasuna dute. Zer esan nahi du honek, haiek erabakitzen dutela ze nolako kudeak eta erabiliko duten, edo zuzena edo ez zuzena. Orduan pribatizatu egiten da eta langileen baldintzak erabat ezberdinak dira eskola publikoetan lan egiten eta hori ezin dugu onartu eta badago araudi orokor bat baldintzatzen duena pues erratioak eta ze baldintzetan dagoen haurtzaroa, baino gero ardurak oso sakabanatuak daude. Oraindik ongizate sozialeko departamentuan badaude 7 eskola, aurreskola, modu anakroniko batetan han daudenak, ematen du zerbitzu bat sortu dela jada hoiek pasatzeko Hezkuntza Departamentura eta guk hori modu positibo batetan ikusten dugu, hori ateak irekiko baititu gainontzeko aurreskolei, transizio horretara, homogenizazio horretara. Plataformak baditu eskakizun ezberdinak, baino lehentasunezkoak dira erratioa jaitsi behar direla bai edo bai, gure erratioak erakartzen egiten dute eskolak masifikatuak egotea, arriskutsuak dira, eta gero bestalde batetik langileen baldintzak hobetzea. Txibite eta Jimeno akabo zuen ipuinak ratioen jeitxiera talan baldintza duinak ratioen jeitxiera talan baldintza duinak. Ciao, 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 ciao.